Nafarroko borroka baten berri edo, ez? Eta guztiok ezagutzen dugu, Nafarroa eta ura, ez da? Azken urtetako mugimendu ekologistak izan duen borroketako bat, ez da? Lehen Baianek eta hitz egin duzue, uraren kudeaketaz, Nafarroa ere aipatu duzue. Hain justu, aurten bete dia 25 urte, Itoizko urtegia eraikitzen ari zirela eta solidarioek ekosabotajea edo egin zutela, eta uste dut berri egunkariak egin zuela bideo labur bat berriro ekosabotaje hori egin zutenei elkarrezketak eginez, eta esan nahi dut hauek entregatu zian, epaituak izan zian, eta beraien zigorra edo, bete zutela, ez da, eta esan nahi dut, atentzioa eman zidala nola baloratzen zuten egindako hori, nahiz eta personalki pairatu dutena pairatuta, eta batek esate zuen gurea maitasun ekintza bat izan zen. Eta uste dut, ondo labur biltzen dula, baita ere jardunaldia antolatzeko motivaziotako bat, eta hemen egoteko motivaziotako bat, ez da, maitasun ekintza bat. Gaure buruei, munduari, eta bizi gaituen hona. Hemen txugu, isilduko naiz, Belén Ausejo urbizitaldeko kidea da, militante urte askotakoa, esan nahi dute Itoitzetik eta ez? Oraindik... Deustez bagenuen egin ere. Egina dago. Eta hitz egingo digu, pixka bat, Nafarroan krisi klimatikoa eta nolabait ekologikoak hartzen du forma uraren kudeaketan, ez da? Eta, hitz egingo digu pixka bat hor sortu zen eta sortzen den gatazkaz eta proposamenaz, eta nahi duzunean. Proposamenak eta. Uste dut lasaitu nahi zela, baina txarten dengoela horrela, taka. Oituta ez nagoelako, solako gauzak eta ezagutzen daute, bizpahiru pertsonak esango dute zer pintatzen du neska honek hemen. Bai urbizi kidea naizela, gonbidapena llegatu zenean mundu guztiak baietz, eta segituan oporretara noa, laukatu gara eta erdia baino ez euskaldunak, esaten dizu eta bisatzen dizuet ere bai, grazia egin dit, ze euskalki guztiei egingo diogu errepasua, nirea herriberako euskalkia sortzeke dago, baina ikusiko duzu agian asmatutako gauza edo hitz baten bat eskatuko dut, norabait estualdi baten aurrean nola esaten da, neologismo bat agian baten bat, barkatuko didazuela, eta bai, hori herriberako izan da eta euskalduna batzutan. Batzutan, edo itutaz baldin bazaude. Utziko dugu, eskerrak emango dizuet gero, mendikan bizirik ateratzen baldin banaiz, eta zerraldoz banaiz erortzen, eta duintasun minimo batekin ateratzen baldin banaiz. Bale? Venga, aurrera. Bale, atxera, ez dakit atxera edo horrera duten nagoen. Hoi da, esan dizuen bezala, danborra alde batera guztien dudan. Aste honetan jasotzen genituen bi berri oso esanguratsu, bai? Hemen Nafarroan gertatzen dena adierazle edo, bai? Alde batetikan ekologia transiziorako eta erronka demografiko ministeriotik zetorrena, bai? Hori bere energia guztia gastatu hemen zuten izen aldatzen edo bilatzen, ez? Segurazki mediasko gaztetu zuten, ze esaniz mina muga, bai? Meategi erraldoi proiektu bati semaforo berdea ematen ziotela, baimena ematen ziotela mina hori eraikitzeko. Bai, eta hori nolabait zartako ikaragarria buruen erdian, ze, gero badut diapositiba eta erakutsiko dizuet, baina hor dago nolabait mendiska edo konpartitzen du esa presako edo esako presarekin, bai, mendi bera konpartitzen duen, hor nola eusten duen mendi bera, eta, segurtasun arazoak badeak izkigu, beraz hor baimentzea izugarri erraldoia den proiektu hori gogorra. Bai.
Bale. Bueno, hori zen lehenbiziko berri, bai, eta bigarrena baita ere, gure kontseilaria, bai, ingurumena, landa garapena eta landa eremu antolamenduaren kontseilaria, barkatuko didazue. Bale, Itziar Gomezek esaten zuena, eta zera da. Gobernu honek duen lehentasuna, zera da. Nafarroako ubidea bukatzea, kosta ala kosta, berdin zaigu, bukatuko dugu. Gero, bukatuta gero, bilatuko dugu zer egiten dugun, ze nolako astertuko ditugu ze beharrak dauden, eta gero ere, nola ordaintzen dugun, pentsatuko dugu denon artean edo, erabiltzailek eta guken artean denok pozik bukatzeko. Eta orduan gelditzen zara, hau zabalik, esan ez, emakume honi ez dio inork esan DMA, erderaz esango dizuete euskera zera da, uraren marko edo, esparru zuzentaraua, nola da? Zuzentaraua, bale, bai. Barkatuko didazu, direktiba marko de agua, hola, zuzenago edo, bale? 21 urte dara maia martxan, eta berak hiru ardatz ditu edo, soziala esanez partizipazio publikoa ezinbestekoa dela, ekonomikoa kostatutakoa edo zein infrastruktura, hidraulikoa den infrastruktura bermatu behar du kostatutakoa edo kostea berreskuratzen dela, bai, ez dela gobernuak edo gu guztiok pagatzen, eta balio duela ibai masak edo ur masak egoera honean mantentzeko, bai? Zera honetan, ez bata, ez bestea, bai? Entreditxoan dagoen, aspalditik esaten da, regadio gehiago erokeri bat dela, gero, esan komentatuko dizuet ere, bai, nola egiten den, edo nola kalkulatzen den hektareak, bai, behar dire, berak, sinceridadea ezin diogu ukatu edo zalantzan jarri, konseilariari. Oso sinzera izan da, eta gauzak diren bezala harripatu ze. Baina hori, normalean hektareak bulego batetikan egiten dira, hortxe erabakitzen dute zonaldeak, mapari begira fun, eta ez dirak eskatzen zer dagoen hor, beti regadio tradizionala ote dagoen, zenolako hidrografia txikia ote dauden, iturriak, idoi, antxira, zenolako esan nahia duen punto horiek edo punto txiki horiek jendearentzako, tabla rasa jarri eta regadio modernizado, hori ezinbestekoa da, gero, hori ez, holako infrastruktura bat erabiltzeko, beti lehenbiziko egiten da konzentrazio parcelaria delako hori, bai, eta horrek esan nahi du, hori ez. Lur guztia, berdintzu egiten dela, parzelak eta. Beste gauza bat desagertzen dela ere bai, toponimia ere bai, ez, konzentrazio parzelariakin batera, toponimia pikutara doa, bai. Labiona, Muga, Mendi, Kaskantez, dakizer, La Vuelta, eta holako desagertzen dire, eta dana da poligono ez dakizer, bideak ere beste zera izen itxusi eta ez dakit, matematikoa nola baita esateko, ez dute. Eta hori guztia galtzen da regadio moderno horrekin. Esan dizuet hori, esaten diatela banga, Belen, zu euskalduna za, eta baita ere bidaltzen daute ni regadio alaba naizela. Zer esan nahi du horrek, ager baskonum, ez, herriberakoa naizela, Murillo el Frutokoa jatorriz, ez egin irri, hala da. Eta, nolabait, biz izan dut lehenbiziko esperientzian zer izan zen regadio mota bat zeukan edo zegoen herrian 50 urte beranduxago zer dagoen, eta hori guztia efikaziaren izenean, bai? Efikaziaren izenean egiten zuten mugimendu guztiak, eta guain kontatzen dugun zer dagoena, baina ni txikian nintzela bizi nintzen, 1300 biztanle zuen herri majo batean, antzekoak, inguruko guztiak antzekoak ziren, 6 denda, zein denda hola dana euskal dendak,
alpargata, sardinak eta katezismoak, eta gainontzeko guztia, 5 taberna, 2 jatetxe, tailerrak, izugarrizko mugimendua, eskolara joaten ginen, aur guztiak, ni baby boomeko anaiz, ez? Orduan, eskolara joaten ginen guztiak berdintxu ginen, bai? Etxe parte batean, korralean edo batzuk ere etxearen azpian, genituen 5, 6, 7 behi, txerri bat edo 2 gero, ez? Hiltzeko eta familiaren zera, proteína, olio batzuk, untzi batzuk, bueno, pues, aitonak baratza segitzen zuela, eta lur eremu batzuk sakabanaturik hortikan, pieza txikiak, matza, olibondoak, beste bate girasola, forraja, alfalfa, nabiak, animaliak elikatzeko, eta harritzen nau nola bizi ginen. Pozpozik, izugarrizko mugimendua bat zegoen, udan marabillosoa zen, los baskos etortzen zirela askoz alaitzen zen giroa, horrela deitzen genuen, bai, eta ibaiarekin genuen harremana oso polita. Kontutan hartu ja, esa lehenbiziko, esa ja ekina zegoela, beraz, segurazki horrek eman zion bultzada bat ekonomiari herrietan, ez? Regadiorekin, incertidumbreari etziotela urte txarra edo lehortean, ez zuten. Baina, harritzen nau, ze guain dola gutxi saldu behar izan ditugu amaren lurrak, bere bizi modu trena ez baitzegoen eusterik, eta flipatu dut, nik pentsatzen nuen, etxean nahiko arro zirela, eta 2 hektarea, baino gutxi gehiago genituela. Pentsa ezazu, azken regadioa ailegatzean, ubidearekin, Nafarroako ubidearekin, unidadi minimoak eskatzen zuen 5 hektarea. Gutxiago baldin bat zenuen, ez zenuen deus egiterik, edo beste batekin adostu, baina, karo, ja, adostu behar duzu gauza bera, landatu behar duzula, eta, gauza komplikatuak, ez? Eta gainera, 5 hektaria baino gutxiago baldin baduzu esketzara inor, ez? Guain, gelditu diren nekazari gutxik batzuk 100, beste batzuk gehiago, gauza erokeria. Beraz, hori, 1.500 biztanle, eta gaur egun, zer gertatzen da nire herrian, erdia baino gehiago ez, bizitza 0, ez tabernarik, ez dentarik, denda bat, uste dut, mantentzen dela, ez tailerrik, ez deus jendea, ez duzu ikusten kanpoan, zan nahi dut, batakit herri guztietan berdintxu, ez dut, baina nolabait iruditzen zait oso, adierazle metaforiko ez nahi dut, ze gezurretan sartu gaituztela olako modeloan horrela bukatzeko, eta ze tristuran eta nola kendu edo lapurtu diguten, nolabait esateko paradisua edo lasai bizitzeko, gutxiekin bizitzeko, bombilla pelada genuen segurazki hainbat etxetan, berdin zitzaigun, eta ibaiaz nola gozatzen genuen, zen lotura genuen ibaiarekin. Badut ere, oroimenean, eta badakit luzatzen ari nahi zela hasi baino lehen, baina, txikian nintzela, eta Felix Rodríguez de la Fuente oso famatua zen, garai hartan, aurre guztiek segitzen duela, eta bat zegoen olako ezera programa batean anakonda batekin agian mantentzen duzu buruan hori, bai Venezuelan uste dut horrela. Olako batean nire herriko plazan antzeko parezidua. Izugarrizko bitxu handia, aingira zen, etzen anakonda, noski. Aingira bat zen. Eta zer pintatzen zuen aingira gixajo hori, nik beti gero horreitu naiz tarran dut, ostri, ura izan zen, azken aingira, hor gelditu zela, mekinenza edo ez dakize beste, bai, Ebroko presaren artean ez dakize, ezin gora zein bera, izugarri egintzen, eta hola trofeo bezala, baina benetan erraldoian, txikian nintzen, ez? Eta hori izan zen azken, hor bukatu zen, segurazki ez, dudari gabe, ez, holako aingirak eta duten zera hori, ez? Orduan, hori galera bat, eta beste gauza bat desagertu zen brazalak, regalio txiki horrek urtean behin edo bitan garbiketa behar zuen, ez? Denon artean egiten zen. Eta la pesketa deitzen zen eguna, biltzen ziren gizon eta mundu guztia hor garbiketa egiteko, eta klaro, eta jadera jeisterakoan, antxe, harrapaturik gelditzen zen animali guztia, karramarroak, arraina eta jaten zen, garbitzen zen eta gero jaten zen, izugarrizko festa. Holako gauzak galdu egin dira, erabat, beraz, kultura
neurri handi batean desagertu da. Gero segituko naiz. Bueno, Urbizi zer zen, hori plataforma bat, Nafarroko ibaien aldekoa, plataforma horretan dauden guztiak, gatazka bere inguruan dituzten herri mugimendu txikiak edo hortarako defendatzeko sorturiko jendea edo taldeak, bai, arga bizirik, zain, guain arte, aste honetan berri hon bat, aste honetan konfederazioak esan zigun bere planak edo, 27ko planak aurkezterakoan, esan zigun Salazar ibaia ez dela erabiliko esa betetzeko. Momentuz, oain arte, zera hori, espata hori bagenuen gainean. Osa, etzen bakarrikan esa bukatu bere erokeri guztiekin eta, baizik eta, lotzari gabe planteatzen zutela, badakigu, aldaketa klimatikoa dela eta gutxituko direla emariak desente, eta orduan, badugu ja soluzioa prestaturik. Salazar ibaia oaindikan ukitu gabe, nola daiteke ukitu gabe ukitzea, regulatu gabe ukitzea, hori ezin da onartu hori, eta ukitu. 10 kilometroko tunel bat, eraiki eta ura betetzeko. Horrela, tremendo, ez? Jakin dugu gutxienez plan honetan ez dago aurre ikustirik. Ez da fidatzeko modua, baina bueno. Eta zer egiten dugu? Gehienetan etxostenak, jendearekin bilduta lagundu bere alegazioak prestatzen, gehien bat hori, borrokatu gauza guztietan dugun etzai bakarrarekin. Zein da etzai bakarra? Administrazioak. Diferenteak eta, baina normalizatu dugu, onartzen dugu, hori, beti borroka dela administrazioaren kontra, baina etzen normala izan behar, ez? Nafar gobernuak egiten ditugu gauza guztiak ingurumenaren kontra, Espainiatik ere bai, badituzte legeak eta arauak eta sinatu dituzte, sobera honak, baina nolabait ingurumena eta esparrua defendatzen dutenak, eda defendatuz, eta sinaten dute, lotzari gabe, ez dute intentziorik betetzeko, eta hori gertatzen da gero, Gure talde oitariko bat, gero Urbizi sartuta dago uraren kultura berriaren sarean, fundazioak badu, eta estatu mailan badago Andaluzian sare bat, Katalunian, deltan gehien bat, baina Katalunian ere bai, Galizian, Tajon, badire, gu bezala, Urbizi, Nafarroan bezala, badire beste zera batzuk, ez? Eta hoietariko batek, hori asmatu zuena edo kontzeptu hori uraren kultura berriaren asmatzaile hoietariko batek deitzen diona da prebarikazio teknikoa. Prebarikazio teknikoa barra egiten dute administrazioek, bere lagunek, bere boteretik hurbil dauden enpresak, reganteen komunitateak, hidroelektrikak, porlana enpresak gehien bat, horiek hurbil dauden laguntzeko prebarikazio teknikoa, zer esan nahi duen, gainetikan pasatzen dira, naiz eta legeak eta egiten dituzten itxastenak, ez dute begiratzen, hori, oain dela gutxi ikusi dugun Kaparrosoko zera horrekin, ez? Behi makro guztiak eta ez dute etxalde deitu nahi, makro guztiak eta horretan nola ez, zer egin duten, beste aldera begira, ziren, Greenpeaceek eta Urbizik ere horra pixkat salseatzen hasi, eta urrengo egunean, konzesioa eman digun. Guk galdera edo, pixka bat zirikiatzen hasi eta gero, urrengo egunean konzesioa, baina badaramate 10 urte beste aldera begira, ez? Hor, usten dugun, ze bestela, iruditzen zait gainetikan, bale? Ezin dugu gatazkak edo batzutan ulertu, ez dugu aipatzen zerbitzu ekosistemikoak, ez? Eta batzutan ez gara konstienteak. Batzuk badire benetazkoak eta agian beste batzuk asmatu ditutenik, Baina, ez? Zer den ibaia, garraiatzeko balio due, arrainak, ura, sedimentoak garraio sistema bat da, gu ere bai, transporterako balio duela ere bai, hainbat tokitan erabilizan da, arrantza, janaria, nik komentatu dizuena, lehen jaten genituen
Eta ez jaten bakarrik, ziren persona batzuk arrantzatzen zutela gero saltzeko, etxe. Osea, ekonomi iturria batzen. Eta hainbat okitan oraindikan, pobre deitzen dituguna berri horietan, hori da proteina importantena. Bueno, ura, bai, ura ureztatzeko, edateko, elektroindarra sortzeko, en fin, ez? Sedimentoak, oso garrantzitsuak, abenida handi batean, sistemak barraiatzen ditu, sakabanatzen ditu sedimentoak eta hori dela eta lur emankorrenak, onenak, askotan normalean, ibaietik hurbil daude eta bere dinamika oso emankorra eta oso positiboa dela hortarako. Bai, basoak, bidertzetako basoak, gaur egun gutxi gelditzen dira eta hor makilkada ederra jaso duten, baina baso horiek izugarri ederrak eta egurra, zizak, fruituak, sendabelarrak, bez, nork ez da paseo edo gozatu olako basoetan edo, bale? Bainua, parke tematiko, paradisua txikiak ginela, zuetariko inork eman baldin badu uda ibai polit edo ukitu gabeko ibai batean badakigu zertaz ari garen, ez? Hori baina paradisu handiagoa ez zegoen. Baina atzea, baina gero abentura, hola, ez, aurkitzen genituen, ez txikian, baina guretzat, bai, eta hori kendu digute, utzi dugu kentzen, baina kendu digute kontuatu gabe eta denok piztinara, klorora, tabar. Bueno, uraren magia nolabait beti dago, baina tira. Bale, aizialdia, sozializazioa. Bale, hori aipatu dut, ni txikian nintzela, insistitzen dut, joaten ginela familia, etorkinak, edo, Parisen bizi ziren, Alemanian bizi ziren, hola hueltan, joaten ginen denok ibaira, eta antzek izugarrizko zarau montatzen genituen, beti matz, sarmientokin janaria prestatu, aur guztiak, txisteak, kantak, hori ere desagertu da, utzi dugu bota gaituzte baietik edo joan gara, nahi izan ez gero, bane? Kirolarako esparrua, energia, paisaia, ze paisaia egiten du ibaiak, usten baldin badugu berak sorturiko paradisu hori ere. Zoriontasuna, lasaitasuna, osasuna, argazki arrunta eta ez sobera afortunada hartu dut, baina sentitu pentsatu dezakegu horre xerita gaudela eta zenolako sensazio honak ditugun edo, ez, eta hori. Norbait ausartuko zen horri prezioa jartzen, esan ez, honek, Ernez, guain arte, uraren inguruan bakarrik egiten dire kontu, gaizki, oso gaizki, baina bakarrik egiten dire finanziazioa edo koste, dirutan, baina kostatzen dena infrastruktura nolabait, oso gaizki, baina eske zerbitzu ekosistemoikoen kontuak uain ari dira aldarrikatzen. Falta zaigu pilo bat onartzea eta ez da aurrera, baina ulertzen da ez, horrekin bukatzeak prezio altua izan beharko zuen. Merezi beharko zuen egin behar duguna, ezinbestekoa baldin bazen, kontu ikaragarria hondikin ibiliko behar ginen olako pausuak emateko, ez? Zer dugun hemen. Nafarroak ditugun gatazkak, batzuk Nafarroako ubidea, Itoizko urtegiarekin, binomio hori beti elkarrekin, Esako urtegiaren handitze, Baldegako gehiagizko ustiaketa, hori mankomunitate batek egina, gauza guztiak dire, administrazio batek gaizki egineko zera, bai. Uoldeak direla eta ibai garbiketak, hau ere aipatu nahi nuen, ze bitxia da nola imaginarioan beti ibai ertzetako jendeak eskatzen du garbiketak, ibaiaren garbiketak, bai episodio larria edo episodio hoietariko tremendo baten aurrean garbiketak, ibaia garbitu. Eta sartuko naiz gero eta Faiako adibidearekin, Magna Mina meategia, oaindikan ez dugu konfliktua, ze aste honetako izan da baimena, suposatzen genuen, beldur ginen, ezote, baina, bai, fija zaitezte gauza berri bat sartu da honekin eta izan da konfederazioak abisatu du ez duela beraiek eman behar dute eta Nafarro gobernuak ere eman behar dio ongiritzia zera, ez bakarrik Madrildik datorren baimena. Eta mankomunitateak ezetz esan du. Pentsa hori nahiko, ez? Niri iruditzen zait normalean administrazioen tartean elkarri laguntzen diote prebarikazio horretan segitzeko. Baina kasu honetan,
bai? Esan du konfederazioak, ui, zer dela eta, bueno, segurtasunarekin segurazki duen kontzientzia txarra, beldurra eta benetan meategi honek. Eta Santa Engracia presa ere, horre... Bueno, hori ere berri ona, ze konfederazioak berriro ere, eta ez gaude ohituta konfederaziotikan berri onak jasotzen, eta esan du Iruñeko udalari, aizue, ezin duzue insistitu Santa Engracia, bota Santa Engracia ez dugu berriro ibaiak bera bota egin zuen, eraitzi egin zuen presa batzen, kadukatua zuela baimena, erabilerarik ez, baina arraunlari batzuk ari zirela eskatzen beraiek praktikak egiteko eta entrenatzeko behar zutela ezinbestekoa zela eta ezinbestekoa zela. Nik ere gustatuko zitzaidan eskiatzea hemen Ziudadelan. Ez da egia, baina esan nahi dut, eta ezin dut eskatu kainoiak hemen, jarri kainoiak edo San Cristobalen, nik eskiatu nahi dut hemen. En fin, esan nahi dut, bueno, gatazko horrekin, eta harrigarria bada ere, konfederazioak eta nahiko doinu terminantean desan die. Santa Engracia ez da berriro egingo, eta hori, are gehiago, zenbait denboran, bota behar duzue, eta zuek pagatutako. Maia eta bere lagunak gelditu dire. Ez, ostiri. Bueno, ubidea zerren aginte, zerren promesak izan zituen, lanpostuen sorrera, beti infrastruktura handi hauek, beti bat dute izugarrizko, bai, lanpostu eta gainera, klaro. Nolabait eztabaida ezina edo ezin du, eztabaida gaitza edo gaitza, ezin duzu eztabaidatu lanpostu horren kantitate handietan baldin badator infrastruktura horretatik. 8.000, esan zuten, venga, guztietan egiten dute, venga, zeroak, Kamara de Komptosek esan zuen, 375 dira, nekazariekin mintzatuz ez zuten ez da bat ere ikusten. Bueno, esaten zuten, bueno, sekadero bat jarri dute pornun bai, agian bat, 2, 3, bueno, oso gutxi. Agroindustria etorriko zela, agroindustria bakizu konserberak kontrakoa gertatu da, nintxikian nintzela, eta askoz beranduxago ere, herri guztietan bazigen, familiako esplotazio txiki batzuk, bai, beraiek soberak inazituztenekin egiten zuten botetan sartu, bai, ez? Eta hori, zirkuito motzak, horiek bat zirkuito motzetan saltzen zuten, ja, jendeak ezagutzen zuen bere produktua, eta erosten saltzen zutela. Gero, torri ziren neurriak eta, bai, eta hor, bete beharreko zera. Etiketak eta izugarrizko enbidia ematen zigun iparralden beti bazegoela malgutasun gehiago, gauzak modu goxoan eta ez, eta atseginean sartzeko. Eta, bueno, pues, horiek ere, agroindustria bukatu, txiki horiek desagertu erabat, eta hondiak, beraiek joaten dira momentu tita batean, mano de obra hor merkeagoa duten tokira, eta erosten dute produktua merkeena. Tomateak gaur etiketak begiratzen bali madugu, eta egia esaten bali madugu, jaten ditugu Marruekostikan, edo Auskalon hundikan, Marruekostikan asko ere, esparragoa. Ez, Iruñeko, Nafarroko estandartea edo produktua bezala, esparragoa. Txiletik, Txinatik, olako Perutik. Bueno, en fin. Etzela. 50 produkto ekoizteko aukera emango ziotela, eta horrela primorezko produktoak, hain zuzen ere, agroindustria elikatzeko balioko zutenaz. Putxienez, barazki gauzak edo baratzeko gauzak. Gaur egun, laboreak 175, orokorrean, gero ikusi beharko genuke, agian tokiztoki, baina, biztanleria ez da finkatu, herri guztiak nun bertebratzen, ubidea bertebratzen da territorioa edo eremua, herri guztietan galdu egin da biztanleria, nabari. Nekazari gazteak sartuko zirela, hau ezinezkoa da, bai? Ez bazara familikoa, eta hor tokatzen zaizula lurra, inork ezin du lurrak erosi edo hortan sartzeko, ezinezkoa da. Prozesua etengabekoa da, konzentrazioa, gero eta nekazari gutxiago, gero bakoitzak
lur gehiagorekin, sortu da beste efekto bat edo fenomeno bat oso kaltegarria eta dire kooperatibak, batzuk utzi dute kooperatiban, kooperatiba horiek lan egiten dute 1000 hektariarekin, baina langile, 5 langile, 8 langile, hori bai, makinarian izugarrizko tankeak dituzte lurra, distantziatikan lan egiteko, eta bai, galdu da lurrarekin kontaktua nekazaritzan. Regadioz ari gara, baina, bueno, lurraren produktibitatea bider bost, bueno, baita ere, hori matizatu beharko zen, eta gero esklabutza lana ere bai, sentitzen dut, baina hori gertatzen da, eta nik egin nien elkarrizketa bat, orain dela urte batzuk, nekazari potente hoiei, ez ziren bat ere konten, ebazuten bere kexak eta onartzen zuten, behar zutenean, urtean 2 egunetan edo, ez dakit nondik etortzen zen furgoneta bat, etorkinez beterik, hori bai egiten diogu kontratua egin gabe, tremendo, zenolako jardunaldiak nor kobratzen zuen zera kontratukin. Baina, bueno, soldatak harrigarriak. Eta, bueno, ureztatze lurrak, bueno, hemen agian esageratu dut, 85-tik, enbaitokitan 91% urdina, ez? Esan diate goizean aipatu duten azertzen, esan dute traktatzen den ura 100% kantidade haundilena, diferentzia handiz jasotzen duela regadiok, bai? Hornidurarako residuala eta industriarako ere, ez dela. Horrexegatik da horren konfliktiboa eta zer ikusia du zera honekin. Bueno, hemen erakutsi nahi nizuen, adibidez, Eriberrien, bai, zer gertatzen dut, eta ze produktuak gehienak dire industrialak edo, bai, animaliak elikatzeko. Itoiz maite genuenok behintzat, imaginatzen dut lasaituko ginen, bere urak ekologikorako edo beste zerbaitetarako balioko balitz, ez? Baina olako astokeri baten, ez? Eta hori, hektariak igotzeagatik batzuk hektari asko hobe izango ziren eta hobe funtzionatuko zuten sekano estiloan. Bueno, hemen ere, klaro, regadiok duen eragina, haunditzen dutela energia gastuak eta baita ere fitosanitarioak. Eta fitosanitarioak edo fitosanitarioak ez direnak, esan nahi dut edo pestizidak, herbizidak, fertilizanteak eta olako gauzak, eta baita ere abono organikoak. Horren adibide, Kaparrosoko adibidea edo eredua, ez dela bakarrik Kaparrosoko makrogranja horrek diru gehiena badirudi behien usteaketagatik ateratzen duela, baina ez, diru asko jasotzen du zaborrak, estatuko toki askotariko zaborrak sartzen dituelakoz digestorean, hori bere kaka, behikak, 7.000 eta piko kaken artean, eta botatzen ditu 27 ondakin diferenteak dituzten, eta, bueno, hortik ateratzen den digestatoa ezin imaginatu zer den. Eta okerrena bakizu zer den, eta hori destapatu behar dugun egun batean, Iruñako, nire lagunen artean sorpresa sartu dut, jendeak pentsatzen du 5. Edukiontzian edo marroian botatzen duen organikoa, eta jendeak asko ardura handiez egiten duena, nunbait konposta egitera joaten dela. Jende asko pentsatzen du, eta esaten diotzunean ez. Kaparrosoraino eramaten dutela, mierda hori, ekoizteko, hau zabalik, ez da posible. Orduan, bai, desinformazioa batzutan lortzen du, holako, bueno. Vale. Zera, direktiba Marco del Agua horrek eskatzen duena, esan dugu, postatutakoa berreskuratzea, hau da Txaro Brinkiz gure kide bat, egin zuen ikerketa bat, Itoiz 2012 un analisis ekonomiko, eta berak, kalkulatzen zituen zenbat errekuperatuko zela. Datuak biltzea esomentzen sobera erresa eta agian gauza batzuk, baina berdin da. Urdina dagoen gaztatxoien gehiengoa da berreskuratzen ez dena. Horrek esan nahi du, Naparrok pagatzen duguna, zuek ere.
kontribuitzen duzuela, estatuak edo mundu guztiak pagatzen duela, eta Europatik ere etorritako diruak. Noski, bueno, adierazle bat, bale? Beste gatazka ja, bueno, Nafarro ubidearekin milaka gauzak esan dezakegun, baina, bueno, hau da, fija zaitezte, bueno, ez dakitzuek ikusten duzu katxarritori, bai, hau da, presa zarra, bai? Honekin, hau nahiko gogorra izan zen bizi zen jendearen txat, bai? Jazetania zonaldea ito egin zuten gure mesederako, regadioia egiteko, baina pentsa zenolako presa ni minua, bai? Oain egiten ari dena atzekaldean dagoena. Eutzten du, biladerak eta bi malgoetan edo, malda, bai, magaletan badagoela, osea, eutzita dagoela eta bietan badagoela mugimendua. Biak mugitzen direla, gozo gutxi, 2 milimetro hila berdin zait, eta ja geologo independiente askok, edo, bueno, bi baino gehiago, baina, hola, esaten dute, mugimendu hori segitzen duela. Ez dakitela noiz, baina inoiz, ez bada eten egiten, inoiz, hori, askatuko dela. Horrexegatik da horren larria, zera hori, ez? Bueno, hemen jarri dut hau, tiermas, hori da, gaur egun dagoen esako urtegia nahiko naturalizatua dugula edo normaltasun osoz begiratzen duguna, ala ez bada, hor dagoen balneario naturala. Zergatik unkitzen nahu horren beste, oso demokratikoa delako. Bai, ara joaten den adin guztietako jendea, batzuk biluzik, beste batzuk arropakin, beste batzuk inork ez du deus esaten besteari, zenbat balio du honek ere bai. Ez dut aipatu beste zerbitzuetan, bai, Martínez Gilek la fluvio felicidad deitzen dio, ez honi, baizik eta ibaiak ematen digun zera, hori. Bueno, hemen, ez, erakusten dizuan Mugamin ameategia nun dagoen, bai, ikusteko, bale, 600.000 tona urtero, 1000 kamion egunean mugituko zirela mendikan gora bera material ateratzeko, eta zer ikusi behar du honek regadioarekin? Asko, potasa da ateratzen ustiatzen dena, eta potasa da fertilizante, pestizidak eta olako gauzetako erabili beharreko edo, ez, beste erabilera esote izango dituen, baina neurri handi batean horretarako erabiltzen dena. Ikusten duzu ez, ze hurbiltasuna 3 kilometro esaten dute, bale? Ez dakit zenbat kilometro galeriak hor gainera gero sartzen dute ganga edo hor sobratutakoa, mineral atera eta gero sobratutako materiala berriro sartzen duten, uraren arazoak, hau da, erokeri, nahikoa, Bueno, horrekin erakutsi nahi nizuen lursail konzentrazioaren edatzean ze galtzen dugun, bai? Ze paisaia ere galtzen dugun mespertzuz begiratuta, ez? Hortziren iturritxoak, hortziren hidrografia txikiaren hainbat elemento, hainbat, eta hori pasatzen da traktora handi bat, niveladora, ez dakize gauza, laser dituztenak, eta usten dute, eta dana matiz guztiak desagertzen dira. Bai, eta hori ezinbestekoa da lursail konzentrazioan beti badoala regadio modernizatuarekin edo, bai. Tafaiako goldea zergatipatu da hemen? Bueno, fetxa horretan, urrengo gunean, ja txikizioa zegoela eta Tafaiatik paseon eta jendeak. Eskeolako gauza gertatzen dira, ez dutelakos konfederazioak ez dutelakos garbitzen ibaia. Hori zen mundu guztiaren kantinela eta eskatzen eta eskainen, eta konfederazioak guztu handiz, urrengo gunetan, benga, makinak sartu eta riaka. Errealitatea beste bat da. Zen Tafaian esaten zuten, eske inoiz ez dugu ikusi olakoak, baina eske inoiz ez duzu horren beste lur artifizializatua euki toki guztietan, bai? Izugarri ura pilo erori zen, arroaren tonte horretan, buztina eta, bueno, hor, pixka simplifikatuz, baina, bueno, buztina dela eta aspalditik euriaga, horrek urak garraiatzen zituen adaskak, arriak eta metraia horrekin abiatzen da, abiadura handiz, zera, bai, ailegatzen da autopistan eta hortxe topatzen ditu, zu bitiki bat, behitikan pasatu, ostopoak, bai? Beraz, ja,
apurtzen duenean, bai, hori karga guztia apurtzen duenean zubi txiki xamar hori, abiatzen da tafaiaruntz, baina izugarrizko metraia bere gorputzean duena. Eta tafaiara sartzerakoan topatzen du, lehen tafaian ikasi nuen, beraz ezagutu genituen baratzak, seto, vegetalak eta landareak eta bere izten zuten, guain izugarrizko muro handiak, blokeek zegina, altuak, zera hori, enredadera edo pintxatzen duen hori alambre horren gainetikan, lanabesa gordetzeko etxetxo txikiak guain bilakatu dire izugarrizko etxe handiak, dana porlana, garbia izateko, dana porlana, artifizializazioa ikaragarria, oztopak ikaragarriak nun eta dominio publiko hidraulikon, bai? Edo gauzen bertan. Eta gero, sartzerakoan, 10 urte eskaz zituzten urbanizazioak ere bai. Beraz, zera karga guzti hori sartzen da, bueno, ja bakizue, akordatzen ze superfizia handia bazegoen, sartu zen, eramantzun, bai, sartzen da tafaian, olako, bai, eskoilera horren eta gainezka egiten duena, hartzen du guztia, eta alduenean bueltatzen da, eta eramaten ditu berarekin. Beraz, guk zer planteatzen genuen, eta ez dute kasorik egin, eta naturalizatu behar dutela gauzea desegin. Batzutan, baratza horiek ez zuten baimenik eman behar, eta hurrengo egunean ja konpontzen ari zirela. Ez zuten eman behar baimenik berriro muro horiek jartzeko. Ez dakigu gertatuko den berriro. Bueno, seguro baietz, uraren, osea, avenida handia ez da arazoa. Gure nola galtzen dugun edo jartzen, nola galdu ziurtasunan nola jartzen gara vulnerableagoak olako arriskuan jartzeakoan, bai? Eta bueno, hori, ibaiak beraiek garbitzen dute bere burua, beraiek bat ire gauza, bere dinamika segituz, uholdetarako lautada inundatuz, galtzen du abiadura, sartzen baldin badugu eskoilerak edo zementosko tutu batean, abiadura izagarria eta inora joanen da kalte eginez. Bueno, uste dut, Azken esaldi bat. Bueno, jazta. Hau erroto ezagutzen baldin baduzue, grazia gutxi, ezin da irri egin, errotok ez, baina jartzen du, bai, eta baiakin, perfectamente, bai. Eta proposamenak, bueno, pues proposamenak desaskundea, por supuesto, eta, bueno, pues obra gelditu batez ere, gelditu, berpensatu ze modeloa nahi dugun, ekologikoa lehenetzi, oain arte gelditzen dire laguntzari gabe, ze ubideak hartzen duen presupuesto parte handi bat, eta PAK, ez du guaipat, baina PAKek ere Europa mailan porzentai, hor aurre kontuetan hartzen duen porzentaia ikaragarri lotzagarria da, gaizki, banatzeko gainera gaizki, poteretsuek jatzatzen duten ikaragarria, eta justutan ere mua zaintzen, mimos eta zaintzen dituztena, bihotzez zaintzen dituztena ingurumena, oiek, ez, iaia deus. Bueno, dakit, energiaren proiektuak ere ez ditugu aipatu, 50 bat edo ez dakit zenbat porrada bat badagoen hori aztertzeke edo batzuk ja aerogeneradore model, eta gainera pitxu bat eratzen dute, politikari, Navarra bilokatuko da eredugarria, hemen ez renovableak direlata, bai? Modelo aldatzea aipatzen dugunean beste gauza bat eta zari gara. Ezin dugu, eta ekartzen du gehiago, batzutan ez gara hartzen, artifizializazio gehiago, monstruo bakoitza, badituelako porlana, baseak, pistak eta bar. Eta eskatzen du gero, energia hori askatzeko, orain duela urte batzuk gatazkan ere egon zen, autobia bat edo zera tendido handi bat 400.000 megabatio, kilobatio, zer dakinik. Oaindik ezagutzen ez dugun handiagoa. Oaindik uste dut erdia jasotzen duena, garraiatzen duena, olako monstruo handi bat, baina eskatzen du, horren beste zera egiten baldin baituzte, bai, fotovoltaikoak ere bai, pasada bat, hori ere, modeloa,
gelditu eta pentsatu eta parte, osea, publiko partizipazioa edo gauzatu eratu ongi, ze jendeari informazio, benetazko informazioa eman bertzaio, bestela ez du balio. Hidromitoak eta ekonomia eta lanpostuekin jendea ez badu beste informaziorik agian ongi iruditzen zaio edo zein astukeria. Bueno, ez dakit, vale? Bueno, pues ya está, pues ala, nire Aiton Amonaren zera, argazkia. Zer majuak. Zuek uste duzu haiei bururatu zitzaion Laja Zetania itotzea, beraiek hobeki bizitzeko ura jasotzeko, beraiek ura izateko, eskubide osoa dugulako, hemen uraren desoreka dagoela gutxi dugu, zergatik hor. Uste duzu, ze pozik dauden, segurazki nekenek egindak, horrelako momentu marabillosoa, bella da, ez da, idia, bella baizik edoa. En fin, hori atxera joan behar dugu. Nik olako nahiago dut. Belontzia baino nahiago dut hor buelta bat eman. Bueno, oase. Oain bai, eskerrik asko, ez txaloagatik, baizik eta... Eskerrik asko zuri, Belen, oso... Aguantatzeagatik eta bizirik... Oso polita, oso ederra izan da. Ez da norbaitek azken galdera bat, hitzen bat, o zerbait esan nahi duen, edo Belenen Aiton Amonen argazki zoragarri horrekin. Bueno, gauza interesgarri asko esan dituzu, baina nik zure hitzalditik komentario bat, ez da galdera bat, edo bakarrik hausnarketarako kontu bat. Eta da, uraren inguruan beti asko hitz egiten da hornidurari buruz. Azken aldian garrantzia ematen zaio ere ekosistemak mantentzeari, eta horre. Baina badago gauza batzuk aipatu duzuna Martínez Gilek esaten duen hori, la fluviofelicidad, ez? Eta beste zerbitzu hori gurak ematen diguna, ez? Erreka, Urmael, ezegune, inguru guzti horietaz gozatzearena, ez? Eta horrek nolabait ematen digun bizigarritasuna edo pixka bat lehen Mirenek aipatzen zituen gauzoiekin lotuta, ez? Zer da ondo bizitzea, hor ere badago, ez? Horri momentuz uste dut inorrez dela ausartu prezio bat jartzea, baina agian hori ere ekonomizatu beharko dugun momenturen batean dagokion garrantzia edo lehentasunean egon dadin, ez? Eta, asko gustatu zait ikuspuntu hori ere hemen egotea. Bai, hainbat ekonomilariak eta ari dira hor aipatzen berrezkoa dela kontu hori, baina bestea horren gaizki egiten denez, eta lehen aipatu dudan prebarikazio tekniko horretan, eta ikusi duzu zen nolako kostuak hori urrutian dago, baina eske benetan kontuak egin beharko ziren nolako fluviofelicidadea buskar baietz, eta denok ibai batean sentitu duguna, eta horrek ez du preziorik. Gehi guztiak, ez. Badago tendentzia bat edo aginte bat direktibatik datozena presak bertan bera botatzeko eta hola, baina inertzia ikusten duzu, Konfederazioak aste honetan esaten zuen, martxan dauden 5 presa bukatuko zutela. Hori mularroiak badu judizialki edo bertan bera usteko esan zuten, aurrera segitzen dute, ezak duen arazo. Ezak nahi nuen komentatu ziurtasunean oinarritu dugu gure defensa guztietu gure kontra egoteko ziurtasun falta, baina nik uste dut akatz bat dela. Ezaren gogorrena da deustako balio ez duena, deustako interesgarririk. Uri estatu behar du gatza salinidade, gatza hielso eta bustine lurras, como negro zen, bardetaz, holako lurrak, ez dute regadio bokaziorik. Hori da, ahalik eta hektaria gehien, sartu, ahalik eta diru gehien. Baina, benetan... Bueno, hori beste aldetikan ere, bai, ubidea era berdin, bai, oso ondo. Baina, esan nahi dut, baina egiten dela, hori,
reganteari zera hori opari hori egiteko, baina eske, bueno, uraren zera, baina ez du zentzurik Zaragozak aspalditik esan zuen esako urak ez zuela behar. Orduan, bueno, en fin. No tenéis casa, ¿o qué? Ez. Broma. Venga, ba. Bai, pixkat hanekik komentatzen zuna, ez? Eta bueno, jarri dizkiguzun irudiak eta, ez? Bai, esan da oso interesgarria eman dituzun gauza pila bat, eta irudi pila bat, eta bizigarritasunarena, bai? Baina, bueno, sortzen zaiten kezka da aurrera begiratzerakoan, atzekoa apur bat, nolabait batzutan begiratzen diogula, existentzialismoaren ikuspegi batetik, ez? Edo, zan edut, erromantizismo batetik, ez? Eta zuk jarri duzu, ez? Pakaren diru laguntzaren banaketan, ez? Pakaren diru laguntzen banaketan ere, ez bakarrik eredu ekologikoari ez daiola iristen, baizik eta badaukala ere genero arrakala izugarri bat, ez? Banatzen den diru laguntzetatik 170 gizonezkoek jasotzen dute, eta hori oso lotuta dago lurraren titulartasunari noski, ez? Baina horretaz aparte, emakumeak garatzen duten eredua ekologikoago izaten da orokorrean, eta orduan oraindikan ere, ez? Jaz bakarrik baserritarrak eta agroekologian, baizik eta emakumeak izateagatikan ere hor zeharkatuta geratzen dela eredua, ez? Orduan, bueno, ez da galdera bat, da gehiago hausnarketa bat, ez? Aurrera begiratzerako orduan, zenbateraino bizigarritasun hori erromantizatu gabe, ez? Eta planteatzen ditugun aurrera begiradako proposamen horiek ere, zeharkatuta daudela genero ardatzagatik, eta benetan hoiei ere begiratu behar diegula. Ez nola eragiten diguten modu diferentean ere, uraren erabilpenean, eta hori ez jakintasuna izugarria dut nik behintzat, baina begiratzea, ondori horiek zenbateraino daukaten ere genero ikuspegia hori aztertzia, ez? Bai, eta bueno, badago, adibidez, sekanoan badire emakume batzuk, gazte batzuk, neska batzuk hartu dutela ardi batzuk, hauntza batzuk eta gazta egiteko zera horrekin, eta emakume batzuk badire lehorrean, horren esan nahi dut, regadio ez dauden eremuetan, baita lurra zarduratzen ere batzuk. Regadioan ez dago bat ere, naiz eta agian hori harriak gure teiatuaren kontra, naiz eta estatistikan jarri baietz. Estatistikan jartzen diren hoiek regadio modernizatu horretan dauden emakumeak normalean dire ATP, agricultor tiempo principal edo ez daki zer. Título profesional. Título principal. Bai. Bueno, hoiek nolabait, bai eskubidea izateko pak eta beste subentzioak kobratzeko hori izan behar dute. Orduan, jartzen dute emakumearen izenean, beraiek lantzen dute lurra, baina beraiek joaten dire bankura, enpresetara, lantegietara, lan egitera. Orduan, izugarrizko akaparazioa, osea, ez da bakarri lurra baizik eta, bueno, tremendo. Zaten dut hori lupaz jarri behar da, elkarrizketak egiten ari nintzenean, galdetzen nien guztiari. Zagutzen duzue, regadio modernizatu horretan, haitzen den emakume, ez da batera. Bueno, fulanita, ez, izena. Bueno, baina igual horre emakumeak badaude, baina invisible, hau da, horrek berak hori egiten du bitartean emakumeak beste lan batzuk egiten ditu, kobratu gabe. Esan edo, sostengatzen da. Landa ere muan zaintzaren 180 emakumeak jarraitzen du egiten. Horiek hor daude. Beste gauza bada, ez direnik agertzen, baina besten batzuk, ez? Eredu bat erreproduzitzeko beste batzuk ari direla. Bai, eta esplotazioan kontuetaz arduratzen dire, laguntzetaz, informeak egiten askotan beraiek. Osea, esaten ez dutela eskubideri, baina ze fenomeno gertatzen dela horren inguruan ere bai. Ez, bueno, pues, lan akaparazio edo nolabait, pixka bat trampa bezala egiten dela edo, baina ikusten duzu txiki, egiten dutela, esaten dutela. Ez bai dakit ere hor juzgatzea. Bueno, mentxe utziko deu, lehen Sabinek esan du iparraldean tenorean hasi, tenorean bukatu, egiten dela, egualdean ez da ditu, zurbilen daiakin jarrunaldietan ez. Oraindik ez du lortu, eta beti daukagu intentzio hori, baina, bueno, nik uste dute merezi zuela,
denbora hartzea eta pixka bat luzatzea, badenok aukera izateko hitz egiteko eta galderak pausatzeko baita ere. Bueno, bihar goizeko saioa geratze zaigu, interesgarri izango da, praktika lekuan lekuko praktika zehatzak ezagutuko ditugu, eta gogoratu lehen ez dut esan eta bihar eguardian bukatuko dugula musikarekin. Eli eta Manes Pagolak bertso kumbia saio bat egingo digutelako, eta ezpadakizue Eli Pagola bertsolaria da, eta besteak beste ekologian aditua eta divulgatzailea. Eta beraz, uste dute gai horren gainean ere bertso batzuk entzungo ditugula. Beraz, bihar arte, mi esker. Txalo. Bizi